somatizazioari dagokionean, liburu ezberdina daude, informazio ezberdina daude, baina orokorrin galdera bat da bilatuko duguna eta zertarako erabiltzen dut gorputz atal hori, alegia. Halako batin zure bizitza normal digu, kako txartin, zuretzako normal, beti bezala, egunerokotasunin, eta halako batin, halako bazkari bat jantzu, eta tripako mina digestio txarra, esaten dugun hori, ez? Nolabait, adibide bat jartzeko dago. Bueno, hor interesgarria da, ikustia batetik ze jantzun, hasteko, gehiegi jantzun edo, dena normal baldin bado, nola diteke egun hortan, zure tripak ez ditia ongi belana. Bueno, aukeratako bat, eta hau da somatizazioa, aukeratako bat izango litzake, zure sinesmena bila jotian. Zertarako erabiltzen zu tripa, erabiltzen zu digeritzeko. Galdera oso horrezara, ze esperientzi dakazu trabatua, ezintzuna digeritu, zu ez zaudena prest digeritzeko, edo ustezuna ezintzula digeritu bakarrik behintzat. Esperientzia hortan emango zaitu, eta hor bilatuko duguna nolabaiteko zure posizioa bakarra behitu berrin beste aldian jartzia baitare, saiatu ingoa beste aldian jartzen, ulertzeko beste aldia zer dela eta idaiten hoi, edo guk usten dugu dela iten hoi. Total, azkenin da, gure betaurreko kontua da, guk nola ikusten dugun esperientzia, eta zer da somatizazioekin lortu genezakena. Bueno, beste launen batekin hitzein eta beste launa zer una parrez, hastia. Bai, esango, zuk beldurroi aldakazu, zuk, ez dirudi kanpotik olako beldurroi dakazu, adibidez, kaso guztiak ez dia igualak, eta ez dut esaten hemen tripako mina aldin bazu, orduan zehose zue bizitzan ez do digeritua, loro, ez dut esan, aurreneko gauza esan dutena, behitu ze jantzun, ze kantidade jantzun, ze nasketa intzun, eta beti jatentzuna zure betiko menuan, eta beti bezala prestatu baldin badota, alegia, mundu fisikua berdin mantendu baldin bada, eta zure barruan gertatu dena, ziur aski soluzioare barruan eukiko zu. Hartu zenezake Almax bat, Almax hartu eta digestiboa egokituko da, zenteratu ezertaz. Eta bitartin, zertarako galdera bidez iristen baldin baza, ze esperientzia dakazun trabatu, aukera dakazu esperientzia horrei buelta mateko. Eta esperientzia horrei buelta eman da gainditu esperientzia hori aurrez aurre jarri, esperientzia horren aurrin zure momentu hortaino eukizun ikuspuntu agilan itxixamarroi pixkat erekitzeko. Eta hor, erekitzen baldin baza, gauza asko lortuko txuzu. Bat, orainan eotia hoi aztertzen, importantia. Bi, zuri kasoikia, zuri mimuk ematia, zu atenditzia. Oso importantia. Hiru, inguruko dena pakin ustia, agian oire interesantia. Lau, agian, ez dakit soluzionatuko den, ze agian ez da zure kontua dakarra, mina gutxinin pausuk ematen bat juzu, askotan pausuek emateko dugun beldurra nola gainditzen da, semanta, nola gaindituko da, bado liburu bat, beldurra euki arren egin zazu ala ere egin zazu. Oso interesgarria, ze agian ez du lortuko zu nahizuna, ez agian ez, oso zaila da jakitia, kanpotikan zaila jakitia. Benetan importaduna zer da, zu nahizun hori lortzia, edo gutxin ausartzia, planteatzea, agian intzen ezakela. Ze, beldurrin gelditzen baza, Almax hartu eta tabar, ez enteratu ezertaz, ez zu pausoik eman, zure burua baztertzen aiza, eta horrek ondori jotu, luzatu jenda.